Ven. Sí, María. Sí, María. Ese no es Fonseca, ese no es Sancho. Se llama Sancho.
Eskerrik asko guztioi etortzeagatik egun berezi honetara. Ze poza gaur berriz ere denok hemen egon ahal izatea. Beste urte batez hemen gaude gure eguna ospatzen. Gaurko eguna hemen gauden guztiok berezi egiten dugu. Baina ez bakarrik hemen gaudenok, baita joan zirenek ere. Zoritxarrez, asko maite izan ditugun pertsona batzuk jada ez daude gurekin. Horregatik momentu hau beraiei eskaini nahi diegu. Dauden tokian daudela ez ditugula ahazten esan nahi diegu.